Gizaki anatomikoki modernoa Europara iritsi zenean, euren antzeko bizimodua zuten neandertalak aurkitu zituzten. 100.000 urte lehenago beritzitako lerro bateko lehengusuak. Sendoagoak, indartsuagoak eta klima hotzera moldatuagoak. Neandertalak ez dira gure arbasoak. Edo agian bai. Kaixo, Galder González naiz. Hau ikusgelako gure arbasoak da. Eta gaur ikasiko dugu, askok badugula neandertalen zatitxo bat gure barnean. Akaso? Baita zeuk ere. Zer garagu? Nor garagu? Homo sapiens garagu. Gaur egun, giza espezie bakarra dago lurrean. Baina beti ez da horrela izan. Gure arbaso kromañonak Eurasiara iritsi zirenean, bere antzekoa zen beste gizaki espezie bat aurkitu zuten aurrez aurre. Homo neandertalensis, edo sinpletzearren, neandertalak. Neandertalak Europan eta Asiako mendebaldean garatu zen taldea izan zen. Momentuz, espezietzat hartuko duguna. Ez dago argi neandertalak gizaki modernoengandik noiz banatu ziren. Ikerketek duela 315.000 eta 800.000 urte bitarteko tarteak proposatu dituzte. Beraz, bi horien tartean izan zen. Homo heidelbergensis arbasoaren eta neandertalen arteko bereizketa garaia ere ez da argia. Neandertal ezurrik zarrenak duela 230.000 urtekoak dira, baina sailkapena zalantzazkoa da. Neandertalak fosil ugariengatik ezagutzen ditugu. Batez ere, duela 130.000 urtetik aurrera. Neandertal teknologia nahiko sofistikatua izan zela uste da. Musteriar kulturako harrizko lanabez industria zuten, eta litekena da sua sortzeko eta itzuluetako sutondoak eraikitzeko trebetasunak ere izatea. Buruzien eta pontxoen antzeko arropa simpleak ere. Mediterraneoan zehar nabigatzen zutela ematen du, sendabelarrak erabiltzen zituzten, baita lesio larriak hartatzeko ere. Janaria biltegiratu eta sukaldaritzako hainbat teknika erabiltzen zituzten, hala nola erretzea, irakitea, ketzea. Neandertalek dieta zabala zuten. Animalia handiak zein txikiak, eitza larria zein txoriak, landareak eta uretako zein itsasoko baliabideak ere. Naiz eta puntako harrapariak izan, hartza, lehoia, kobazuloko hiena eta beste harrapari handi batzuekin lehiatzen ziren. Bai, garai horretan Europan lehoiak eta hienak ere bazeuden. Baina kromañone bezala artea egiten alzuten. Ez dago argi, baina pentsaera simboliko eta paleolitoko labarartearen hainbat adibide egotzi zaizkien neandertalei. Adibidez, hegazti hezurretatik edo oskoletatik egindako apaingarri posibleak, kristalak edo fosilak bezalako objektu ezoikoen bildumak eta grabatuak, edo musika tresna. Baina esan bezala, eztabaidan dagoen gai bada. Eta hitz egiteko gai al ziren? Uste dugu baietz. Neandertalak mintzatzeko gai zirela, agian hizkuntza artikulatuekin, naiz eta haien hizkuntzaren konplexutasuna ez den ezagutzen, eta baliteke gurea baino askoz mugatuago egotea. Uztailaren 15 Iruñan aurkitza dituzun gau paseroena bezala. Baina neandertalak ez ziren gu bezalakoak. Hasteko, begien gainean arku sendo bat zuten, euren bekokia ez zen zuzena, atzerantz baizik. Burua atzerantz konprimitua balego bezala. Buruaren atzealdean irtenune bat zuten eta ez zuten kokotxik. Gureak baino sudura handiagoak zituzten eta kromañonak ez bezala hotzera moldatuago zeuden, baita argi gutxiagoko eremuetara ere. Uste da neandertalen ehuneko txiki bat ilegorria ere bazela. Pentsa, eraztunin jaunan agertzen ziren ipotxak bezala? Baina kokotxi gabe. Edonola ere, orain dela 40.000 urte inguru desagertu ziren. Agian, beranduago Ebro ibaitik hegoaldera. Ikerlari batzuek diote, denbora luzez iraun zuela talde txiki batek Gibraltarren. Zergatik desagertu ziren ere, ez dakigu ziur. Izan daiteke gizaki modernoek eragindako presioarengatik. Azken finean, txoko ekologiko berbera erabiltzen genuen. Baina gure teknologia eta gizarte antolaketa sofistikatuagoa zen. Izan liteke ere, milaka urteetako isolamenduak oso populazio txiki eta genetikoki berdintsuak guztea. Gaixotasun genetikoak ugarituz. Badakizue, soilik lehengusuen artean ezkontzea etengabe, Carlos Bigarren Espainiakoa lortuko duzu? Akaso klimaren aldaketak ere eragina izan zezakeen, baina hotzera oso ondo moldatuta zeudenez, eztabaidagarria da. Edo agian Napoli inguruan orain dela 40.000 urte izandako sumendi baten estandak sortutako euri azidoak azken zastakada eman zien. Hala litekeena, arrazoi hauek guztiak batera. Baina benetan desagertu altziren. Homo sapiens modernoak eta neandertalak gutxienez 5.000 urtez izan ginen elkarrekin bizitzen Europan, eta askoz tarte luzeagoan ekialde hurbilean. Eta tarte horretan nahastu ziren.
Ez dakigu oso ondo nola gertatu zen, baina genetikari begiratuta baliteke soilik Neandertal arrek sapiens emeak ernaltzea, eta baliteke ere izandako ume ar guztiak antzuak izatea. Edo nola ere, Europarron eta Asiarren genomaren 3% inguru Neandertalena da, eta hemendik eta handik batuta, euren genomaren 20% inguruk biziraundu gaur daño gizaki modernoen genomarekin batera. Korapilotsua? Bai. 2010an Siberiako Denisova kobazuloan aurkitutako hezur batzuek oraindik gehiago konplikatuko dute guztia. Hezur horiek aztertuta ez gizaki moderno, ez Neandertal zirela ondorioztatu eta Denisovarrak izeneko talde bat proposatu zen. Oraindik zehaztu gabe beste espezie bat edo zer diren. Gauza da Denisovarrak Asiako ekialdean bizi zirela gizaki modernoa ere iritsi zenean. Hezur horien genoma aztertuta ikusi da maiz nahaztu zirela Neandertalekin, baita gizaki modernoekin ere. Australiako aborigenen, melanesiarren eta Filipinetako negritoen artean, Denisovarren genomaren zati nabarmenak daude. Telenovela on batean bezala, tramak beti ematen du beste denboraldi baterako. Gaur egun dugun ezagutzarekin, gure arbasoak Afrikatik atera ziren. Baina bidean aurkitu zituzten beste gizaki arkaiko batzuekin ere nahaztu ziren. Gure arbasoen zuhaitza korapiloz josita dago. Hau gure arbasoak da eta ikusgelan zaude. Gustatu bazaizu, arpidetu eta eman like. Hurren arte!